zaina zerrena antolauko nuke, baina igual gaur egungo festa eredu buruz hausnartzeko egun bat esunak gaizki etorriko. Deriko parranda eredu hortatik atzeatzean. Adibidez, konbikile buruzko egun bat. Marrazkinik eta jarri eta konbikin diferente jarri buruzko eta alonko. Zerren egune jarriko zen? Zenen egune? Pelotaien egune hola? Hola, ze festatan da hola? Pelota hiena. Guk ez dugu pelota hiena, asko gustatzen. Bai? Hauxe. Etorkinen egune, etorkinen azeta. Etorkina gehienok hemen antola oso zer bertako etxako. Erakusteko, gure herriko zera, kultura eta... Ez, egokiritzu zaretzako bakarrik dago, karo, ze ikuspegitik jarri nahi dan, ez? Festa edo ekintza bat, zegoen du, karo, ekintza baldin bada da, kontxo zerbait herrile saltzen duen gauza bat. Herrile saltzi ezer da, merkateritza aldetik o bere, kutixilek eta jatetxiek eta hori oso gorak idolar ezagun duke. Baina beste gauza bat da, kontxo, beste gabe herrile ezagutzea eman. Herrile ezagutzea eman, adibidez, irailindan azoka herritiken gauza bat da. Baina azoka bakarrik izan gabe, gehiago bultzatu olo gauzek eta herrilen izena da herrilek azpitik dauken hori saldu. Ez da saldu ikuspegi izaak merkantilista utzetik bakarrik, Zer da, adibidez da, konparaketen dugu Tolosa, Zarauz bat. Itxezubeak bakarrik, baina Tolosa bera nun dagoen eta Tolosa badauke txontxongilo dila, abezbatza dila, ez dakit zer da zer, gauza asko dira. Orduan, zer gai, ez da erretxabildatzi, baina herritxe saldu nola edo ala, eta buru nekatzeko hortako profesionalak ere badaude, eta marketing ere egiten debenak, eta nik hortik ikusten dut. Beste gauza da, herritxe jai eman, nik uste jai egunetik oso teo dela, dira ustez hori. Jai emeti ondo tortzea, eta egun bat, ez duk izan dutuko, eosin nola. Nigoi. Nik azpine egune ospako nu, porque nire ustez festa bat egon behar duela gaztiek behaiek gazti bezala izeteko eta orduan bat behaiek ondo pasatzeko. Nire ustez. Barik emakumin egune espezialki azpetik ospatzi ez emakumik mutilen bezala eskubidik azkana. Mutien eguna. Neskana. Mutien eguna. Neskana apuestu mutien. Izan bai gizona egun. Neskana da mutien, baina eskubide berdina. Festa kontu nintzen da, ez dakit, azpitik festa asko ditu eta gauza asko ospatzea, baina igual azpeitearen egun bat. Azpitien askotan zer daukeun eta zeiten ez galako konturatzen. Azpitiko plazan, plaza kioskuen antolako nube, erromei ehar bat, erromei egin. Eskuko soinu gin. Dantzaiteko aukeraik ez da, dantzai egun bat, baina heldu, dantzai txikilena egotea, eta gaina hemen betien jokatze dugu euskal dantzatan, ez? Hemen dantzan zea, baina oin gainean nahiko modan daude, bai areto dantzak, bai funky eta dantza sabel dantza, aukera asko daude eta baina oneare asko daude, eta gero ez da hona da aukeri kali nahiteko, eta ez ja erakus taldi bezala baizik eta bakuntzek dantzaiteko, leku matea, plaza, Agustinen, leku egokile izen daiken baten dantzaiteko. Nahi festak azpitik guztat, Sebastiana asko gustatzen asko. Baina irutzezat gaztintzako gehiago dila, xarrantzako irutzezat festaik ez da galdu indala hori. Eta ni pixket hori horrei hartuko nituak pixket. Ez da gizen mota, baina pixket ikusten dut hartien, hitzein den, zeuek gaztik organizaute. Ni Nafarroan da ikusten egun bat egitebe, egun bat ez da izaten asko, baina egun bat egitebe xarrantzako. Eta gaztiek egitebe, goizitiken laguntzen jobe, gigantik eta festa bat egitebe goizin, gero bazkaile, eta gero arratsaldine, behaientzako gero dantzien egin da bengo estiloko musikak eta bengo nik hoxe bat atzen. Gaztintzako irutzezat oso asko daudela. Asko organizatzen zuten zeuek eta jarrea ondo hartzen zute, baina zarrak ez geha geure asko mohitzen eta pixket hor zainuek geuke geure uste baino
pixket uste gaztigin behar dezutela. Gure generazioekin pixket gehiago kezkau dauzek egiteko, nintz izan, ez dakit, Igual nik eskurote hor, naiz, ez dakit, nire ere opinitu hori. Nik ingo nuke etorkinen inguruko egun bat. Bakoitze nola espetina realidadira aldatzen nahi dan eta gehozta kanpotar gehiago dago, bakoitzek bere herrialdin berezitasun, berezixean zerbait, nizrakitantzak, jatekue, ez dakit ero zer, hizkuntzikin zer ikusi haukena, kolako zezen guntzen. Azpeitean antolako nun proteguna, zatunako hona dago. Zumue eta zaranan jatana. Azpeitean, festi den hogetu dagoela, eta berrez gehiago nizkela festa egorrean izango.